baten etorkizuna eraikitzeko ezinbestekoan konpondu behar direla herri honetan sufrimendua eragiten dituzten arazoak, eta momentu honetan orain euskal presoen egoerak hori islatzen du herri honetan sufrimendu bat badagoela, eta horri konponbide bat eman behar diogula, ez? Eta guri ardurak, nolabaiteko ardurak horretara eramaten gaitu. Hau konponbidean jarri behar dugu herri honek aurrera egin behar baldin badu, ez? Eta zentzu honetan urtarrilaren 7ko egun hori garrantzitsua izango da, baina Nafarroan ere bai abenduaren 30an eta 31an konzentrazio deszentralizatuak egingo ditugu herrialdeko hainbat txokotan, nolabait ere alde batetik salatzeko oraindik salbuespenak arau jarraitzen duela, oraindik euskal presoei aplikatzen zaien salbuespen neurriek nolabait ere beraien etxeratzeko bide hori oztopatu egiten dutela, eta hori salatu egin behar da alde batetik, eta horretarako deitu nahi dugu gizarte osoa Bilboko kaleak betetzera, ez? Lortu dugu lehenengo graduarekin amaitzea, lortu ditugu hurbilketak ematea, bukatzen ari gara hainbat urtetan, 34 urtez, iraun duen politika kriminal batekin bukatzen ari gara, urruntze politikarekin bukatzen ari gara, hori balioan jarri behar dugu, baina hemendik aurrera geratzen zaiguna, ere bai, nolabait ere, aldarrikatu egin behar dugu, ez? Bide luzea daukagula egiteko, eta preso ieslari eta deportatuak etxeratzeko bidean jartzeko, salbuespena indargabetu egin behar dugula, ez? Norabide horretan, Sarek, orain arte bezala jarraituko du, kalean eta kaletik bakarrik ez, baizik eta eragile sindikal eta politiko ezberdinekin nolabaiteko akordio eta adostasunak eraikiz, esaten duguna, ez, korapilo hori askatu eta behingoz preso guztiak etxerako bidean jartzeko.